Dantza, txalaparta eta Pieroren soinuak uztartuz hasiera eman zaioelaren 13. kongresuari, hain zuzen ere, lankidetu leloa duenari. Egindako hitzaldian Adolfo Muñozek aitortu du krisialdi ekonomikoak ekintza sindikala baldintzatu duela erabat, eta horri erantzuna eman behar zaiola gaineratu du. Langile klasea gara, eta gure erantzunkizun nagusia gure jendea antolatzea da, erresistentzia sindikal eta soziala gauzatzeko. Muñozen esanetan, lan merkatuan erreformari erantzune emateko enpresa egin behar da langileriaren antolaketa. Hala eta guztiz ere, Txiki Muñoz politika eta politikarien beldur da, erraz eusten dietelako politika liberalei, zentralistak direnei gainera. Elak goraipatu egin ditu inposizioen kontra hartutako erabaki urriak. Esaterako, Gipuzkoako Aldundian Bilduk aparteko ordainsaria ordaindu izana. Hala ere, erako idazkari nagusiak kritika egin dio Bilduri, ez duelako fiskalitatearen eta Kutxabanken kudeaketaren inguruan benetako ezkerreko erantzuna eman. Etorkizunari begira, bihar berriro idazkari nagusi aukeratua izango denak, labekin harremana sakontzeko beharra dagoela esan du.